lasai itortzi gona, hau azkenin danantzeko tuki jala, eta ez lotatzeko bata bestia nioio dalako da horatiken, eta azkenin danak hasi gela hemen txikitatiken, o besti beranduo, eta azkenin jungela txarro izatetik, obio izatea. Hori da, danok izen gela hasieran ba, txarrak ezati da hola, eta hori neskakea, ni hasieratik ba, neska bakarra izan, naiz, eta gero jende anima, eta hori neskake lasai animatzeko ez dala mutzien. Da, taldea gala eta danon hartin bat ondo pasatzea da, eta gola eta zazki zapatea da, kiro lehar bat eba da, eta animatzea da.